zarien guzti hori, lehenengo da baina aurkeztu ingonaz, ni iparrarren ganaz, da ofizioz argi moztalia. Justo zue, artista eta hoz, aparatua, bueno, goiz guztizian egon azame, zueri erakustanditzu bat emoten, eta azaltzen nutin horakuaz. Baizela mozten dizen, zaitzi mozten dizen, eta batekin olako dudarik eukiko baleuko danalakua, galdetu. Bai, urigata esan galdetzera, ez dago zuen agidearik, bai, galdetu, amiko zuen dudak azaltzen. Maneta berdoura, harik eta erosuen, eta bera harik eta komoduen egon diren. Bai, dudan horretarako beti zuten gara, artizen guzturrera. Artizan guzturretik golbeten du, bai, eta atzera bitzen du. Finalmente beren jentikeiko gana, txako zan, golpe, artizentik. Artizentik golpete botazu, artizak aurrera ingoda. Zuk atzera tengo dazu, baina berak aurrera tengo dau, zeberak itarrauko aurrera zuteko. Guzturretik barriz, artizak bementera. Bai? Artitia, alde batera denbolizatek. Gero, ikurri aldi agarrituko. Esan, argi guztiak sortzen dabela alaz ez dugu esango, baina artizak beren artilian usaina daroia. Ilotxa hori ikusiko zuen, artilian, ebai handirik ez ditzen. Arreza ikusten da lurra bokat daukona, eta horrek gure borrazi eta kukiria onzu beten ditzen. Gracias.